Aitari azalpenak eskatu, haiek ere besoak goratu, beren bizarrei urduri tira eta astiro bueltatu ziren beren gelarantz. Bitartean, arrebak gainditu egin zuen saioa bat batean eten izanaren zirrara. Eskuak zintzilik zituela biolinari eta arkuari eusten egon ondoren, eta jotzen jarraituko balu bezala partiturari begira egon ondoren. Arrebaren esku trebatuei esker, oheetako tapakiak eta burkoak egan joan eta txukun jarri ziren. Maizterrak gelara heltzerako arreba kanpoan zen, oheak eginda. Aitak erabat egoskortuta bazirudien errespetu guztia galdu ziela maizterrei, bultza eta bultza aritu zitzaien, harik eta gelako atean bertan erdiko maizterrak oinaz lurra dan bajo eta aita geldiarezi zuen arte. Etxe eta familia honetako egoera nazkagarriaren aurrean, zirt, zart, bota zuen txistua lurrera, berehala noala etxe honetatik. Jakina, ez dut sosik ere ordainduko hemen bizi izan naizen egunean truke eta benetan diotzut, baliteke zure kontrako kalte ordainak eskatzea oso errazak arrazoitzen.